naiz eta 46 urte ditut. Oain dela 20 urte, hona etorri nintzen, Granadara eta hemen bizi naiz. Jaiotze Santurtziko naiz eta nahiz eta Santurtzen jaio, Bizkaiarekiko mugan dagoen Burgosko herri batean, Bilasanan bizi izan naiz beti. Gurasoak bizkaitarrak ziren, ama Portugaletekoa, maestra zan, Portun bertan lan egiten zuen, eta aita Balmaserakoa, eta bertan lan egiten zuen. Eta orduan ama aitaren gandik hurbilago egoteko bere lanpostua tokiz aldatzeko eskatu zuen, baimendu zioten eta Bilasanako eskolan hasi zen lanean. Orduan, ahizpa eta hirurok amak lan egiten zuen eskolan ikasi gendun, 14 urte bete arte, zeia institutora joateko momentuan, Bilasanan ez zegoen ez institutorik Balmasedara ikasle gehienok joan behar ginen. Eta hor Balmasedan enkarterrietako beste ikasle batzuekin biltzen ginen, geletan, eta, haiek bazekiten euskera, ezagutzen zuten txikitatik eskolan, ikastolan, Balmasedako ikastolan, eta zentzu horretan esperientzia guk idearik ez, Burgosekoek idearik ez. Orduan, zentzu horretan esperientzia nahiko gogorra izan zen, baina, bortitza nik esango nuke. Baina nire kasuan, adibidez, oso gogorrekin nion euskara ikasteari eta poliki-poliki institutuak eskatzen zidan euskarazko maila lortu nuen. Gutxi gora bera. Eta 18 urterekin Gasteizen euskal filologia hasi nintzen. Hori unibertsitateko urteak oso politak izan ziren, asko ikasi nuen, Euskal Herriko leku guztietako ikasleak biltzen ginen geletan, bakoitzak bere hizkeraz hitz egiten, bere euskalki propioa erabiltzen, eta niretzat oso aberatsa izan zen emankorra izan behar dut. Eta gero goi mailako irakasleak izan dituen, zerrenda bukaezin esango nuke, ez dakit, Lourdes Soñederra, Pello Salaburu, Koldo Zuazola, Karra. Hor deskubritu nuen euskararen handitasuna. Esan behar dut hori gurasoen omenez, gurasoak jeltzaleak ziren, eta nahiz eta ni Burgosen bizi haiek bere lan politikoa Balmasedan egiten zuten, eta ni Balmasedako hori batzokian hasi nintzen, euskal musika, euskal giroa bizitzen eta euskal festetan parte hartzen eta euskal giroa ezagutzen nuela. Garai hartan, amak Bilasanako eskolan edozein hizkuntz ikasten zen bezala edo edozein kirol praktikatzen zen bezalak, Bilasanan amak lortu zuen hori arratsaldez klaseak amaitu ondoren euskera sartzea, eta hori lorpena oso garrantzitsua izan zen, batez be hori Bilasanako ikasleentza. Eta bosgarren karrera amaitzear nengoela, bosgarren kurtsoan, gaur nire senarra dena ezagutu nun, zorionez, eta karrera bukatu nuen eta Granadara etorri nintzen. Hemengo unibertsitatean, bai katalana, bai galiziera irakasten zirela, orduan hauei euskara, hemengo unibertsitatean euskara ikasi ahal izateko, hauei aurkeztu nien euskara ikasi ahal izateko proiektua, baina beti ezetz esan didate, eta saiatu naizen bakoitzean beti ezetz esan didate. Burutik kendu nuen, hor nire euskara maitia
kutxa batean sartu nuen, baina edozein kutxatan ez, urrezko kutxatan ze niretzat beti izan da altxor bat, eta altxorra izango balizu bezala urrezko kutxatan sartu nuen. Eta inoiz ez nuen itxi, orduan inoiz ez du galdu euskararekin kontaktua. Orduan, pentsa ezazue, ni egunero Euskadi Irratia entzuten dut, Bilbora joaten naizen bakoitzean euskarazko liburuak erosten ditut, gero hemen irakurtzeko, Bilboko udalak argitaratzen duen egunkaria Bilbao, egunkaria jasotzen dut hemen Granadan, eta Bilbon gertatzen diren gertakizunez ohartzen naiz. Eta askotan nik pentsatutako gauzak idazten ditut, ez galtzeko lexikoa, hizkuntzaren esamoldeak, ez dakit, olerkiak idazten ditut, eta mintza praktika egiteko momentuan nire buruarekin hitz egiten dut, eta 20 urte hauetan nire buruarekin hitz egin dut. Bai, eta bueno, zoro izango balitz bezala. Nire euskera antzia berreskuratzeko moduan edo asmoz, pasa diren hilabete hauetan zebat titulua lortzeko azterketak prestatu ditut, eta aurkitu dudan oztoporik garrantzitsuena izan da osmeneko proba prestatzeko, eta zentzu horretan Bilbo Zaharra Euskaltegian esan zidaten bat zegoela mintza praktika egiteko proiektu interesgarria, mintzan deritzona, berehala haiekin harremanetan jarri nintzen eta oso azkar lagundu zidaten mintzanetekoek, eta gaur egun jubilatuta dagoen Lekeitiar emakume jatorrarekin hitz egiten du. Eta Carmen dauka izena, nire bidelaguna, oso emakume jatorra da, asko egiten dut, Carmenekin asko ikasten dut, Lekeitioko ohitura kontatzen dizkit, Lekeitioko ospakizunak, oso ondo moldatzen gara, oso pozik nago. Eta hori hasiera batean, mintzanetekoek proposatu zizkiguten gaiak erabiltzen genituen, baina berehala konturatu ginen guk ez geneukan edozen gauzataz hitz egiteko arazorik, eta adibidez Handia filma ikusiz gero, artean komentatzen dugu edozen gauzataz hitz egiten dugu, oso pozik nago. Eta gainera Gabonetan, Bilbora joan nintzen familiarekin Gabona pasatzera, eta Lekeitiora joan nintzen, eta elkar ezagutu nuen, oso esperientzia polita izan zen. Eta oso tresna baliogarria izan da niretzat, mintzanet proiektua ziur nago asko lagundu zidan zeba tituloa lortzeko, eta batez be hori Euskal Herritik kanpoan gaudenontzat oso tresna interesgarria da, oso emankorra da. Eta, ni gomendatu nioke edonori parte har dezan, eta animatu du jendia hori parte hartzeko. Oso tresna baliogarria da, bai. Eta amaitzeko zer esan, oso pozik nagoela, eta Etxepareren omenez, euskara jalgia di mundura, eta plazara, eta zentzu horretan, edozein lekutan, estatu batuetan, adibidez, euskara ikasten den bezala, niri gustatuko litzaidake ona Granadara euskara etortzia. Ez dakit lortuko dudan, baina amets horrekin bizi izango naiz.